Lau urtetan 925.000 euro bideratuko ditu udala kiroldegi elitista honen kudeaketa defizita estaltzeko. Izugarrizko kostu ekonomikoa duen luxuzko instalazio batzu ditugu herrian. Bataz beste, irikita dagoen ordu bakoitzak 200 eurotik gorako kostua du. Esleipen berria prestatzeko prozesua daukagu martxan herrian, eta EH Bilduk bide horretan hainbat planteamendu ezberdin jarri ditugu mahai gainean. Alde batetik, instalazioen gastua murrizteko azterketa bat egitea, beste alde batetik, kudeaketa ereduaren inguruko hausnarketa bat, eta azkenik, behasaindar guztien poltsikontza eskuragarria izateko lagungarriak izango lirateken, hainbat proposamen jarri ditugu mahai gainean, ez? Udal gobernuaren erantzuna betikoa izan da. Alegia, zerbitzuen etengabeko privatizazioa, privatizazio hortan sakondu, eta herritarren artean dauden ezberdintasun ekonomikoei kasurik ez egitea erabaki du. Udalak esleipen berrian sartu dituen puntu batzuk komentatuko ditu jarraian. Alde batetik lehenengo urtean tarifetan 110% igoera bat emango da. Bizitza ikaragarri garestitu da momentu honetan beste gainkarga bat iruditzen udala Beasaindarren poltsikotarako. Oso larria iruditzen zaigu baita ere gazteen adintartea desagertzea. Kuotan zuten berapena kendu da eta prekaritatea nagusi den adintarte honetan iruditzen zaigu hankasartzea handi badala. Ez alde batetik matrikularen iraupena urte batekoa izatea erabaki da, guk 2 urtekoa planteatzen genuenean, eta azkenik 115-eko berapen simple bat ematen da eguneko sarreran, iruditzen zaigunean gehiagorako aukera bat zegoela. EH Bildurentzat kiroldegia oinarrizko zerbitzua da. Beasaindar guztion diruz ordaintzen den zerbitzu publikoa izanik, herritar guztion eskura egon beharko lukeen zerbitzua dela iruditzen zaigu. Zentzu horretan, udal gobernuarekin esleipen berrirako egin ditugun lanketetan, hori izan da gure premisa. Hau da, helburua herritar guztion eskura egongo den zerbitzu publiko duin bat lortzearena. Zentzu horretan proposamen ezberdinak egin ditugu. Diru sarreren araberako tarifikazioa eskatu dugu, hau da, norberaren sarreren araberako kuota ordainketa egitea legeaz. Gure ustez, hau da dagoen sistemari justuena edo. Honez gain, gazteen adintartea mantentzea proposatu dugu ere. Kontutan izanik sektore prekarizatua izan daitekela eta gastua familien gain hartzen dela, adintarte honek hobaria izatea planteatu dugu. Matrikulak 2 urtetako balioa izatea ere mahai gainean jarri dugu. Egun, maja eman eta berriz alta ematean, matrikula ordaindu behar duzu berriz, 80 eurotakoa. Matrikulak gutxienez 2 urteko iraungitze data izatea eskatu dugu, urtebetekoa onartu delarik. Eta azkenik guretzat, herritar guztiek kiroldegia erabiltzeko aukera izan dezaten, hobarien gaiaren proposamena mahai gainean jarri dugu. Diru sarreren araberako diru laguntzak eta baria proposatu ditugu. DBEA edo RGI kobratzen duten herritarrek 170%ko baria izango lukete. LGS edo SMI kobratzen duten herritarrek 150%koa. Eta azkenik 1.180 eurotako soldataren langan daudenek 130%ko baria izatea proposatu dugu. Egin ditugun proposamenetatik bakarra hartu da kontutan, matrikulazio iraungitzearena, guk 2 urtetakoa proposatzen bagenuen ere urte batekoa onartu da, baina hobarien gaia ez da aintzat hartu. Hau da, udal gobernuak ez du aleginik egingo, herritar guztiok zerbitzu hau erabili ahal izateko. Hau da, EAJaren kudeaketa, kiroldegi elitista bat ezarri, zerbitzuak azpikontratatu, ondoren Beasaindarron diruaz zerbitzua sortzen duen defizita ordaindu, eta ondorioz, herritar guztion eskuraz dauden tarifa batzuk ezartzea. EH Bilduk beste ereduan nahi du, herritar guztia kontuan hartuko dituen eredua, zerbitzu duinak guztion eskura jarriko dituen udal bat behar dugu eta zentzu horretan lanean jarraituko dugu.